azken batean Getxo Antzoki berriaren proiektu orokorra aurrera dijoala denok egunero ikusten dugu moduan, eta dakigu moduan proiektu orokor horren barruan aurreikusita dago eta egiten ari da San Nikolas plazako residentzientzako aparkaleku handi bat, ezta? Bertan, 105 plaza zabaldu ingo dira, eta kasu honetan, eta maiatzaren 3-tik uztailaren birarte zabaldu ingo da 89 plazen eskaintza edo eskakizuna egiteko epea. Pentsa ezagun azken batean 3 mailako aparkalekuak egongo direla, lehenengo izango dela Getxo Antzokiari zerbitzua emateko, lehenengo nivel horretako aparkalekua, eta beste bigarrenak residentzientzako aparkalekua. Plazak emateko momentuan eskatzen ditugun baldintzak hauek izango lirateke, alde batetik, 2 plaza motak egongo dira, bata 25 urteko kontzezioarentzako aurreikusita daudenak, eta beste multzo bat 50 urteko epea daukaten plazak. Lehentasuna edukiko dute 50 urteko plazak eskatzen dituztenek. Eta plaza horiei horrekin egiteko eskatzen diren kanoak hauexek dira. 23.081 euro 50 urteetarako aurreikusita dauden plazentzako, eta 17.021 euro 25 urteentzako plazentzako ordaindu beharko lirateke. Eta horretarako nolabait Getxon urte bateko antzinagotasuna eduki beharko dute eskakizuna egiten dutenak, eta baita ere noski Getxon bizi eta horretarako ere gainera behikulo edo kotxe bat eduki. Gero, egun badaude ere 4 plaza mobilitate arazoak dituzten pertsonentzako, denok egun moduen, eta horretarako ere mugitzeko arazoak dituzten pertsonentzako prestatuta dagoen tarjeta berezi hori edukitzea demostratu behar da, eta gainera behikulo bat edukitzea ere. Epe honetan, eskakizunak aurkezteko lekua izango dira azken batean auzokiri arreta emateko dauzkagun bulegoak, 4 bulego horiek, eta edozein kasutan bai web orrialdean eta bai udalan bertan patrimonioaren arloan badago aukera, hain zuzen ere, plazak hauek edukitzeko eskatzen diren baldintzak jakiteko prestatuta dagoen dokumentua. Azkenean, eskakizuna jaso ondoren, publikatu edo erabatkiko dugu zeintzuk betetzen dituzten bete behar guzti horiek, eta web orrialdean eta udaleko iragarkien tabloian publikatu egingo da lista hori, eta eskakizunak dauzkagun plazak gainditzen baldin badute, sorteo bat egingo da, erabakitzeko zeintzuk sartzen diren azken batean, edo zeintzuk hartzen duten plaza bat. Eta zein hausutakoak edo zein lekutakoak eskatu izango dute? Bueno, azken batean plaza hauek hartzeko zehaztu behar den esparru hori zehazteko momentuan kontutan hartu dugu teknikariak gomendatzen digutena, eta hau da, azken batean teknikariak esaten dizute nolabait hor esparru zehazteko momentuan hartu behar dela gutxi gora behera Getxo Antzokitik, kasu honetan 7 minutu oinez joateko radio hori edo perimetro hori, edo beste erabatera esan da 6 metrotako radio hori. Beraz, Getxo Antzokitik hasita joango litzatek esparru hori, nolabait Maria Kristina, Alango Garri, Bilaldo eta Gaztelugatxe, Bidezao eta Arregunagako kale eta esparru aur arte nolabait. Hori izango litzateke nahiko esparru zabala da, eta bertan dauden auzokide guztiak eta baldintza betetzen dituzten auzokide guztiak badaukate aukera eskakizuna egiteko.